Egunon, eta eskerrik asko, gonbite honengatik. Esan daiteke beste mundu batetik gatozela, akademia mundutik, ikerketa mundutik, baina oso lotuta daudela bai zerbitzu sozialen eta ikerketa sozialen munduak, hori ere nabarmendu nahi dugu. Oso lotuta daude, neurri batean ikerketan egiten dena lortzen diren datuak, lortzen diren jakintzak edo ezagutzak gero aplikatu behar direlako eta aplikazio eremu zabal eta nik esango nuke nabarienetako bat, garrantzitsuenetako bat, zerbitzu sozialak dira. Beraz, horre zubi argi bat daukagu eta aurkeztuko duguna aldi berean da proiektu bat, kasu bat, zertan ari garen, baina proiektu honen oinarria aurkeztu nahi dugu, eta oinarri horretan adimen artifizialari buruzko diagnostiko bat planteatuko dugu. Zein izan diren gure kezkak, gure galderak, zergatik sartu ginen Arilkai, hor daukazu izena, Arilkai deritzogun proiektu honetan, ze helbururekin, baina helburuak eta egin dugun ibilbidea azaldu baino lehenago, diagnostiko horrekin hasi nahi dugu, ikus dezazuen ikerketa mundutik eta batez ere gizarte eta komunikazio zientziaen fakultatetik gatozelako, batez ere gizarte eta komunikazio arloan, adimen artifizialak nola irauliko duen, iraultzen ari den, bai ikerketa eta bai ezagutza. Gu akademiatik gatoz, gure lana aldi berean da irakaskuntza, hau da, eta irakaskuntzan argi dago gora bera handiak daudela, baina ikerketa ere bai, gaur ikerketari buruz hitz egingo dugu batez ere. Eta, hau dela eta, esan behar dugun lehenengoa da, hau, martxan dagoen proiektu bat dela, gure ikaskuntza bat dela, hau da ikasten ari gara, eta ikasten ari garen aldetik gure mugak eta ezintasunak oso ikusten ari gara, eta hori gero bukaeran errepikatuko dut, baina hori guretzat oso garrantzitsua da, ikasten ari garen neurrian, ikasten ari garelako zer ez dakigun eta zen nolako mugak eta zen nolako ezintasunak ditugun. Eta hori oso importantea da, ikuspegi etiko eta gero beste hitz bat sartuko dugu, politiko, baina ez politiko, azalduko dut, etiko eta politiko bat izateko adimen artifizialen aurrean. Lehen aipatu dute, erabilera kritiko, bide horretatik, erabilera baino gehiago, erabilera eta kontzepzio kritiko bat behar dugulako. 3 ataletan edo egingo dugu aurkezpen hau, lehenengoan modu zabal batean gure diagnostikoa azalduko dizuegu, gure kezkak zein izan ziren, zergatik jarri genuen martxan hau, hor abiapuntu bat dago, gero azalduko dugu proiektuaren ibilbidea zein izan den, eta purbetor sartuko gara proiektuaren tripetan edo, eta bukatzeko ondorio batzuk, edo zabalik utziko ditugun gure galdera batzuk, eta ondorioak baino, lehen esan dudan moduan, ikaste prozesu batean gaude, eta ikasten ari garen neurrian, zer ikasi eta zer ez dakigun ikasten ari gara. Bai, eguerdion, ondo entute zait, ezta? Bai. Bale, jarraituko dunik. Apur bat, nolabait, itzaurre bezala edo gaiak kokatzeko nahi genuen planteatu, gizarte zerbitzuak, gizarte zientziak, teknologia digitalak, nondik kokatu egiten garen, eta abar. Eta hori dagokionez, apur bat gaur hitzaldietan ere, gizaki makinaren arteko muga horietan egon gara behin eta berriro, baina nahiko genuk ere, batzutan ere, zalantzatan jarri gizaki eta makinaren arteko bereizketa hori. Eta adibidez, gizarte eta hor erreferentzia oso errazak topatu ditugu, nola adibidez informatikaren aintzindariak izan diren adibidez honetan nola egon den gizartean eraikuntza bera. Ordenagailuek gizartea eraikitzen laguntzen dute, gizartea konputatu egiten dute, eta adibidez hori da, Estatu Batuetako lehen erroldaketa sistema egiterakoan, asmatu egin zen nolaiteko ordenadoren aintzindarietako bat. Zenbateraino, lotuta dagoen nola eraiki egiten dugun, nola irakurri egiten dugun gizartea, eta horretarako sortzen dugun teknologia.
Beste aurrekari bezala, aipatu nahi nuen baita ere, eta hemen bideo bat jarri nahiko nuke, hau izan zen, 1937an, Roosevelten administrazioan, New Deal programa martxan jartzerakoan, nolabait IBM-ren, nolabaiteko aurrekoare IBM-ren aurrekaria da, IBM-ren nolabaiteko berrikuntza nagusietako bat sortu zela, eta izan zen IBM kolator delakoa. Jarriko dut bideoa, hemen, soinu barik jarriko dut, ikusi ezazuen apur bat. Zen nik uste hemen makina nahiko txikia zen, esan ezagun baditu bere volumena, baina oso interesgarria da nola makina horrek ere baldintzatu egiten zuen lan egiteko sistema osoa. Zenbateraino makina eta gizaki eta gizarte zerbitzuen praktikan eta lanaren antolakuntzan, zenbateraino biak oso nahaztuta geri diren. Hemen ikusi daiteke, adibidez, hori, zelan gaur egun, hor, nolabait hori izan zen New Deala aurrera eraman alizateko, gizarte segurantza sistema bat osatu alizateko, horretarako verifikatu behar zuten, ia nork zenbat denbora egin zuen lan enpresa bakoitzean. Orduan, makina erraldoi honek nolabait lagundu egiten zuen hori dena ordenatzen. Irudia ekartzen dut, batez ere, ikusten baduzu hor, momentu batean ikusten da, eraikin osoa ordenagailu erraldoi baten gizan funtzionatzen duelako. Eta zentzu horretan, zenbateraino gure lanaren antolaketa ere, hildo horretatik antolatuta dago ordenagailuekiko konexio puntuen arabera. Eta inkluso zenbateraino ordenagailu baten diseinua bera den nolabaiteko hori dena hartzeko. Adibidea jartzearren. Hor, integratu egiten zuten dena, posta sistema bat nolabaiteko jasotzeko enpresetatik zetozen nolabaiteko langileen lan egindako denporak eta abar. Hori, gaur egun interneten bitartez egingo genuke, ezta? Bestetik, zeuden hor eskuz, verifikatzen, kodeak ondo sartuta zeudela. Hori, eskaner batek egingo luke. Apur bat, ideia hori ere, pentsatu dezagun zenbateraino gizakia eta makina hori askotan nolabaiteko elkarrekin ari direla, eta elkar baldintzatzen dute nola kokatzen dugun. Gaur, nolako lantokiak ditugun eta zenbateraino ordenagailu aurrean, eta abar, lehen jarri duen adibidez irudi produktiboaren zera horretan. Orduan, aukenduko dut, irudia oso ikusgarriak dira zentzu horretan, baina jagatu zen, apur bat, ona ekarri gaituenera. Zera, hemen, hau zurea da. Hau zuretzan da, edo, bai. Bueno, ikusten duzuenez, hor lotura bat egin nahi izan dugu, nahita, zerbitzu sozialetan egiten diren politikak eta hartzen diren erabaki hoien atzean, datuak nola sortu diren kontuan hartu behar dugulako, eta kontuan hartu behar dugu, hor dago bi alderdi egoten direla beti, jakintza nola sortzen den, ze jakintza mota ari garen sortzen, adibidez kategorizazio, kategorizazio, zailkapen eta hori kuantifikatu alizateko ze datu sortzen den, eta gero hori egiteko ze makinak ditugun eta zen nolakoak diren. Hau da, diseinua bera kontuan hartu behar dugu. Eta hor ja sartu algara diagnostiko orokor batean. Nik beti esaten dut, lehenengoa, ez dagoela adimen artifiziala, ez dago bakarra. Guk ez dugu adimen artifiziala nolabait eskuratzen eta erabiltzen. Adimen artifizial batzuk daude. Aplikazioak, zerbitzuak, eta zerbitzu eta aplikazio horien atzean enpresa handiak egoten dira normalean. Megakorporazio teknologikoak, edo big tech, edo horiek, hor daude. Eta horiek erabiltzen ditugu. Eta hori, lehen entzun dugu, hori ere ez da neutro. Eta hor, zer dagoen jakin beharko genuke. Hor galtzen dugulako, etikoki, geure buruari jarri dizkiogun, edo etikoki jokatzeko, jarri dizkiogun egin behar batzuk. Autonomia, kontrola, trazabilidadea, hori dena galtzen dugulako ChatGPT erabiltzen dugunean. Ez pentsatu ChatGPT erabilita, hori ari garela betetzen. Eta hori izan da gure ardura bat. Parentesien artean, adimen artifiziala, bere aplikazio horietan eta guztie, hemendik aurrera, iaia orokorra izango da gure bizitzan.
bizitzaren alderdi iaia guztietan erabili beharko dugu. Izango da gaur egun, sistema kapitalista batean gertatzen da moduan, dirua bezala, edo maila berean. Gure elkarrekintza, gure jardun, gure harremanetan, tartean, askotan edo beti, batzuetan esaten dut beti, beste batzuetan esaten du gehienetan, egunaren arabera. Egongo da, tartean. Gaur egun ere badago. WhatsAppean idazten dugunean ez dugu pentsatzen hor erdian dagoela ez dakiz zer. Bitartekari ez, mezuan zentratzen gara eta teknologia desagertzen da. Eta hitz egiten ari gara, edo grabatzen dugu, edo ezakit nork entzun dezan gero, eta entzuten duzunean, entzuten duzu laguna, eta ahaztu egiten duzu hor erdian teknologia ikaragarri bat dagoela. Hori ahaztu egiten dugu. Eta ahaztu egiten dugu erabaki batzuk hartzen ditugunean, eta informazioa biltzen dugunean, eta lan batzuk egiten ditugunean, hor desagertu egiten da. Bueno, desagertzera jotzen duen teknologia bat da, adimen artifiziala, baina, kasi esan dezakegu, bitartekari universal bat. Gure bizitzan, arlo guztietan, harremanetan eta olakoetan, erdian egongo da bitartekari. Eta bitartekari baten lana egingo du. Eta lan hori, neurri batean, ez da guri ez digute galdetzen etengabe lan hori ondo eginda dagoen edo guk nahiko genukeen moduan eginda dagoen. Orduan, hor desagertzen dira normalean hartuko genituzkeen erabaki asko eta asko. Adibide bat, digitalizazioa aurrera joan ahala, ikusiko dugu harreman askotarako nahi eta nahiezko izango dela, gutxienez, online harreman bat izateko, gutxienez, eduki beharko dugula, sarbide bat hori, harreman hori lortu izateko. Sarbide hori, universalizatzen ari da adibidez administrazio digitala edo olakoak, eta adimen artifiziala tartean sartzen ari da ere bai, sarbide hori ez da publiko eta universala, pribatua da. Hau da, harreman horietan beharrezkoa zaigu enpresa pribatu batekin kontratu bat izatea. Eskaera bat egin behar baldin badut nire udaletxean online, eta online baino ez badago, nik behartuta nago, edo nik behar dut enpresa pribatu batekin kontratu bat. Telefonia, kontratu bat, internet, eskura izateko beharko dut hori. Edo bestela joan behar dut ez dakin nora, sarbide publiko bat lortzen dudan. Gaur egun, mundu analogikoan, inori ez zaio bururatzen, adibidez, udaletxera sartzeko, hor dagoen ez dakin hori ordaindu behar diogula ezer. Hori, bada nolabait ikusteko nola desagertzen den, eta joaten zaigun eskuetatik, ez bakarrik kontrol hori, publikotasuna ere bai. Hori dena, gu hiru galderetan, hiru krisi eta hiru galderetan laburtu dugu. Krisiak ezagunak dira eta lehen aipatu dira, egiaren krisia, adibidez epaitegietan eta ez dakit bideoak edo argazkiak aurkeztu aldiren edo froga moduan. Imaginatzen dut hemendik gutxira edo auditoria asko egin edo bestela hutsaren hurrengoak izango direla. Ez dakigu noraino heltzen den eta ez dugu jakingo irudietan lehen aipatu da, baina ez bakarrik irudietan, identitate digitaletan ere gertatuko zaigu. Ez dakigu noraino egia gezurra hor faltzua eta egiazkoa lausotzen ari da muga eta gero eta gehiago kostako zaigu. Arretarena askotan aipatzen da, arretaren ekonomia aipatzen delako asko, baina ez da bakarrik arreta zentzu horretan. Arreta, nik hemen aipatuko nuke arreta bi zentzutan, arreta kognitiboa, baina arreta nolabait psikologikoa eta psikosoziala ere bai. Artatu behar dugu jendea zuzenean. Zerbitzu sozialetan hori ondo dakizue. Ezin, harreman bat baldin bada online, ezaugarri batzuk ditu harreman horrek. Eta zuzenean bada beste batzuk. Eta zer gertatuko da, zuzeneko hartapen horretan agertzen direnean, adimen artifizialez ondo hornitutako, ez dakit, androide edo olakoak. Agertzen nahi dira, zerbitzu horiek. Dei telefoniko batetik, bere ala pasako gara, zazio aurpegi batera. Zer gertatuko da horrekin?
Hor, arreta dago bi zentzutan, arreta kognitiboa eta arreta nolabait sozial edo psikosozial hori. Eta kontrolarena. Pues lehen esan dugu, galtzen dugu askotan erabakien kontrola, baina galtzen dugu kontrol hori hasieratik kasi datu bilketa bat egin behar dugunean, datu hori nola sortu denez dakigulako oso ondo. Bueno, datu eta metadatuak eta holakoak. Hiru galdera, oso azkar. Galdera epistemologikoa, gure ikerketaren nolabait abiapuntuko galderak dira hauek. Galdera epistemologikoa da, gu ikerketa soziologikoetan, edo sozialetan orokorrean, ze ezagutza mota ari gara sortzen. Zientziaren ikuspegitik bete beharko genituzkeen parametroak betetzen ditugu, hor dituzue, argitasuna, ulergarritasuna. Askotan, eta hau adibide bat baino ez da, ikerketa bat egiten dugunean jendeari eskatzen diogu baimena. Zu ere datuak erabiliko ditugu, baimen informatua, eta erabiliko ditugu honetarako eta honetarako. Eta gero ez dakigu. Benetan horretarako erabiltzen dituguna. Non geratzen dira datu horiek? Odei batean? Odei horren jabeak zer egingo du datu edo data multzo horrekin? Zer egingo du? Hori gure kontroletik kanpo dago. Zer egin beharko genuke? Nola kontrolatu datu horien erabilpena? Nola egin lehen aipatu den arazo bat, interoperable? Nola egin beste batek ondo eta helburu onuragarri eta zintzoetarako erabilditzan datu horiek, baina ez komerzializatzeko. Bueno, hori arazo hori badaukagu guk ere bai, besteak ere bai. Galdera etikoa, datuen afera, oraintze aipatu dudanez, ez dute errepikatuko. Baina hor, azkenean, konfiantza krisi handi badaukagu. Nola fidatuko gara? Eta azken galdera komunitarioa nolabait. Gure erantzukizuna. Gu erakunde publiko batean gaude, Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta zer gertatzen nahi da, gure ikerketa talde guztiek sortzen dituzten datu eta orokorrean jakintza eta ezagutzarekin. Zer gertatzen ari den horrekin. Noraino kontrolatu aldugu hori dena. Bueno, hori izan zen gure proiektu honen nolabait abiapuntua. Galderaz, kezkaz eta arranguraz betetako hasiera bat, ez? Hemen nengoen bezerik gabe, ja gogoeta honekin bukatzeko, hemen hauek dira hor ikutzen duzuenez, azken finean checking moduko zerbait jakiteko noraino erabiltzen ari garen adimen artifiziala ondo, eta horre errepikatu lehen entzun ditugun gauza batzuk ikutzen dira hor, ez? Adibidez, agentzia humanoa, edo autonomia, edo accountability, edo olakoak, hor ikusten dira oso ondo, azkenean badakigula, nola erabili beharko genukeen. Badakigu. Baina, lehen esan dudan moduan, itzal eta hutsune asko daude. Hau da, hor daukazuen zeuman Denton eta Anaren ekarpen bat, guk aipatzen dugun balio bakoitzaren ondoan, eta hor, zuen ezkerraldean dauden balioak dira nolabait merkatu ikuspegitik askotan aipatzen diren balioak adimen artifizialean, eraginkortasuna, unibertsaltasuna, imparzialitatea eta modeloetara zuzendutako lana, horiek dira enpresek aipatzen dituzten nolabait ezaugarri, lortu nahi dituzten helburuak edo ezaugarri desiragarriak. Beste aldean geratzen dira isilpean, zainketa edo zaintza, testu inguruaren garrantzia, lehen ikusi dugu testu inguruarena, hor efektu bat dago, eta da algoritmoak esaten duena edo adimen artifizialak esaten duena autoritate bihurtzen zaigu. Eta balioak aipatzen ditugunean gogoratu eta balio horiek aipatzen direnean gogoratu eta gogoratu beharko genuke praktikan beste balio batzuk izipetzen direla eta kontuz ibili behar garela horrekin. Bai, gure proiektua nolabait aurrekari bezala aipatu nahiko genuke, ze hortik gatoz eta da egin genuen itzul inguru proiektua, hau izan zen soziolinguistika klusterarekin batera eta Eluiar eta administrazioko adar batzuekin, enpresa batzuekin, euskaltegiekin, unibertsitateekin egin genuen proiektu bat, eta hain zuzen ere proiektu honen bitartez egin genuen eduk lehen aipatu den gauza bat. Teknologia ikustezin bihurtu baino lehen,
nola saiatu hori ikusgarri egiten. Eta egin genuen, itzultzaile neuronalekin, bai? Hori imaginatzeko gainera zuek ohituta egongo zaretela erabiltzen, eta batean hasi zen jentea itzultzaile neuronalak erabiltzen, baina zen inolako kontrolik ezarri, orduan zen hausnarketa gehiegirik egin, orduan kasu horretan egin genuen nolabaiteko eragile hauekin guztiekin diseinatu genuen, eragile bakoitzak diseinatu zuen esku hartze bat, bai? Nolabait itzultzaile neuronala modu berri eta diferente batean erabili ahal izateko, eta hortik atera genituen hainbat ondorio. Oso prozesu polita izan zen zentzu horretan, ikusteko nolabait diseinuaren bitartez, esku hartzen bitartez ikusten dugun zer nolako eragina duen sistema osoan. Hain zuzen ere, ideia horrekin, ezta? Hau katalanez dago, katalanez argitaratuko dugulako zera bat, euskeraz bat aldizkarian ere argitaratu dugu, baina zitzaigun hain txukun geratu grafikoa. Hor gauza da nola, tresna bat sartzen dugunean sistema, orduera sistema batean, sistema osoa aldatu egiten den. Hemen dago tresna, itzultzaile neuronala kasu horretan, baina horrek eragiten ditu aldaketak erabiltzaileetan nola erabiltzen duten, eragiten ditu nolabaiteko aldaketak baita ere helburuetan, ze testu mota lantzen den, nola landu egiten den, baina baita ere arauetan, ezta? Hor adibidez toki askotan arautu egin ziren protokolo berriak erabili ahal izateko eta abar. Orduan, guretzako aurrekari importantea da esku hartzen diseinu honek eman zigulako aukera ikusteko nola bapatean aldaketa txikiak eginez ze gertatzen zen sistema osoan, eta gainera, eta hori ondorio, bilatzen genuen ondorio bat zen, baina ez ondorio helburu nagusia, baina nola implementatu egin zuten hainbat ikasitakoa implementatzen joan ziren haien esparruetan, ezta? Hobekuntzak batez ere euskararen erabilera indartzari begira eta honen kalitatea indartzari begira. Eta orduan, hortik sortu egiten da eduk aipatu duen Arilkai proiektua. Orduan, helburua zen, lehen Arratek azaldu duen moduan da, adimen artifiziala eta hezkuntza eredu handietan oinarritutako berrikuntza eta tresnak ekartzeko proiektu pilotoa. Eta nolabait, ikusteko ze tentzio, ze gatazka eta ze egokitzapen sortzen den horren inguruan. Lehen eduk aipatutako nolabaiteko kezka horien indotik. Nolabait eta gure proiektuan hiru zutabe nagusi ditu, bata da open source edo software librea, software librea ez dakit ezagutzen duzuen, baina software librea da kode irekia duen softwarea. Hain zuzen ere, software privatiboaren kontrakoa, ez da? Plataforma handiek, ez dakit Microsoft, ChatGPT, hauek denek nolait ez digute esaten nola sortu duten kodea, baina guk egin dugun saiakera da kode irekiko programekin lan egitea. Zergatik azken batean ondorioak balioztatu nahi baditugu, jakin nahi badugu nola funtzionatzen duen horrek atzean zer dagoen jakin behar dugu. Eta horretaz gain, publikotasunarekin lotuta dagoen elementu bat ere badagoelako. Eta da nolabait, kode irekiko ez dugula nahi nolabaiteko software sistema privatibo bat indartu honen bitartez. Baizik eta nolabaiteko publikoan eta publiko komunitarioan oinarritu egiten den softwarea erabili. Bestea euskera, eta igual ez dut hau hainbeste, baina hizkuntza ereduak adimen artifizialen atzean daudenak dira hizkuntza eredu handiak, eta hizkuntza ereduak hizkuntzak dira. Orduan guk euskera ardatz hartu genuen, eta zentzu horretan, ez dakit ezagutuko duzuen, baina latxarekin ari gara lanean, edo hitz-zentroak EHUko ikerketa talde batek sortutako hizkuntza ereduaren gainean, Eta bestetik esperimentazio. Eta hori da, unibertsitateak ematen dizkigu aukerak horretarako, eta da, guk honen bitartez esperimentatu nahi duguna. Eta bapateko helburuak bilatu baino gehiago, baita ere, prozesuan bertan ikusten dugula interesa. Jakin nahi dugu prozesuaren bitartez ze gertatzen den. Orduan, horretarako martxan jarri duguna da, euskaratik euskarara, EHUko eta inguruko ekosisteman lan egin nahi duen, nolabaiteko bokazio hori duen, eta oso lekutua, oso lokalizatua dagoen proiektu bat dela. Horren inguruan ikasketa komunitate bat osatzen dugula, eta egin duguna izan da gure fakultatea Leioan dago, ona etortzen gara askotan, Donostira etortzen gara, askotan hitz-zentrokoekin egotera, baina gure fakultatea oso toki konkretu batean dago, gizarte eta komunikazio zientzien fakultatea, eta hor lortu dugu proiektuaren inguruan gaude iaia ikerketa talde
gehientzuenak horren inguruan ari gara. Eta orduan horren inguruan ere komunitate bat osatu egiten da. Bai, hori da. Orduan, bai, banoa, ja, honekin igual. Eta da, prozesu honetan zehar, eduk esan bezala, denbora gutxi daramagu, 9 hilabete daramatza proiektuak, orduan ari gara nolabaiteko lehenengo fasetatik. Orduan, baina dagoeneko eskara adituak, informatikan eskara adituak, ikasten ari gara honen bitartez, eta ikasten ari gara prozesu honi esker, dakiguna. Baina, orain arte hartu behar izan ditugu hainbat erabaki. Orain arte hartu ditugun erabaki batzuk kontatuko dizuet, eta zer nolako eztabaidetatik datozen erabaki horiek, eta zer nolako zailtasunak eta limiteak ikusi dizkiegun erabaki horiei. Erabaki dut horrela irudikatzea, nolabait askotan sentatu egiten garelako goian dagoen horretan, ez da, erabileran. Erabileraren etika, zer nolako, eta horretara heldu nahi dugu noski jakitera, ze gertatzen da ikasleek adimen artifiziala erabiltzen dutenean, nola heltzen diogun gai horri, zer nolako alborapenak dituen, zer nolako dinamikak sortzen dituen ikertzerakoan, baina horri heldu baino lehen konturatu gara, ohartu gara, nolait beste hainbat geruza jorratu beharko genituzkela. Eta zentzu horretan betik gora joango naiz, betik gora joango naiz, eta non gauden eta ze erabaki hartu dugun. Batetik erabaki dugu lokalean instalatzea. Ez dakit, dakizuen, baina nolait ChatGPT bezalako chatbot bat erabiltzen dugunean, mugikorretik edo ordenadoretik, badakizue, ez dugula informazioa, ez dugula prozesatzen, ez dugula konputatzen gure ordenagailuetan. Hori dena, odeia deitzen zaion, baina benetan oso materiala den nolabaiteko datu zentru eta konputazio zentru batzuetan ematen da. Orduan guk hartu genuen erabakietako bat, zen nolabaiteko kezka horietatik abiatuta, prozesuaren gaineko kontrola izan nahi dugu guk lokalean instalatu. Lokalean esan nahi du, normalean beste tokiren batean modu eskutuan dagoen superordenagailu horiek nolabait gurean izan nahi ditugula. Orduan, horretarako, erosi ari gara prozesuan, erosteko GPU bat, ordenagailu grafiko bat, konputazio grafikoa egiten duena, eta da horrelakoak erabiltzen dutena. Orduan, zergatik hau egin genuen, apur bat ikusi nahi genuelako, odeiaren ideia horren kontra nolabait egiten genuelako. Eta da odeia, askotan oso ideia erromantikoa dago, baina odeiak kutsatzen dute, odeien atzean dauden nolabaiteko datu zentro horiek kutsatzen dute, beroa sortzen dute, materialak dira. Orduan nahi genuen, iaia ikutu esan hor dago konputatzeko erabiltzen ari garena, guretzako hori oso zentrala izan da, ze horri esker etorri da gainerako galdera guztiak, edo hortik ere etorri dira gainerako limite guztiak baita ere. Ze limiteekin eta limiteetaz jabetzea importantea zen. Eta lehenengo muga bat topatu duguna da, GPU hori erosterakoan ezin diogula edon hori erosi. Nvidia delako enpresa bati, baino ezin diogula erosi. Hori da limite argi bat, bai? Zenbateraino azpiegitura hauek eta gizarte zerbitzua, baina gizartearen hainbat arlo baldintzatuko dituzten nolabaiteko teknologia hauek zenbateraino monopolio edo oligopolio batzuen esku dagoen. Orduan lehenengo muga, GPU-a Nvidiari erostea beste aukerarik ez daukagu. Bestea, gure ekosistematik abiatzen garela. Gure ekosistematik abiatzen gara eta hor gure unibertsitatean bertan, unibertsitate publikoan, garatu egin den latxa edo AOLAP nolaiteko ahots errekonozimenduaren teknologia batzuk, gurean garatu egin diren ekosistemetatik ere abiatzen garela. Eta horrek, batzutan odeian pentsatzen dugu, baina gertuan ere baditugu nolaiteko oso talde eta gune kompetenteak honen inguruan lan egiten. Latxa da euskeratik sortutako eredu bat, euskarazko chatbot bat. Oinarritu egiten da metak sortutako Yaman, hortik datorkio izena, eta hau hitz zentroak sortu zuen. Orduan, hau aukeratu genuen nolabaiteko baita ere software librearen zeran sartzen delako. Gero hasi ginen honen gainean ere hausnartzen eta ikusten eta
software librea da puntu bateraino, azken batean horren atzean dagoen arkitektura osoa metarena da. Beste, nolaiteko meta badakizue, Facebook, Mark Zuckerberg eta abar, azken batean horren atzean ere dagoena da nolaiteko dagoen markoa, bai, deskargatu daiteke eta kodea ikusi daiteke, baina hor atzean dauden nolaiteko garapen markoa eta abar metarena da. Eta zentzu horretan ere horrek zalantza batzuk sortzen dizkigu. Azken batean, guk erabiltzen dugun guzti hori, gure ekosisteman erabiltzen dugun guzti hori, prestatuta dagoelako beste ekosisteman batean lan egiteko eta beste ekosistema baten zerbitzura jartzeko. Eba oso horren inguruan galderak gero. Gero gure ekosistemara, gure proiektuare bideratuta dago gure ekosistemara, gure unibertsitateko ekosistema horretara. Eta horrela ikusi ditugu muga batzuk, eta dago hartu gara, adibidez, orain arte unibertsitatean edo administrazioan hartutako erabaki batzuk ere, nolaiteko software librearekiko nolaiteko tentzio batzuk ere badituztela. Orduan, hor non kokatzen gara eta zer egiten dugu. Adibidez, gu hor tematu gara lokalean GPU bat erosten, baina igual lokalean oso erraz esango litzatekeen edo askoz sumeagoa den zerbitzari batzuk izatea, hori momentuz ez da garatu, batez ere, gure unibertsitateen kasuan, Microsoftekin dagoelako kontratua eta hori odeian egiten da, bai? Orduan horrek ere, nolabait, ikusten ditu zeintzu diren gure ekosistema honetan dituen mugak, ezta? Eta horren jakitun izan behar dugu. Bestetik, nolabait, urrengo urratza, ezta? Zer emango diogun honi jateko, zer emango diogun eredu honi, konputazigailu honi, zer jango duen konputagailuak. Eta jateko ze datu emango diogun, eta nik uste lehen hainbat planteatu dira datuen gaia, zera garrantzizkoa da, eta hor, adibidez, ohartu ginen gauza batetaz, ohartu ginen, eta hori esaten genuen bilera batean, errazagoa zitzaigun ordura arte, guk behintzat gure ikerketa eremuan hasi ginen ChatGPT erabiltzen, batzutan errazago zitzaigun datuak partekatzea, gure datuak partekatzea ChatGPT-rekin, gure artean baino, bai? Orduan, honek ematen digu aukera, zuzen ere, gure artean partekatzeko horrelako zera baten, horrelako teknologia baten bitartez. Eta hor eztabaida daukagu. Batzuk, edo momentu batzuetan, esaten dugu, interesante izango litzateke, gu ditugun ikerketako datu guztientzako ikusgarri izatea. Edo datu batzuk bai, beste batzuk ez, edo ematea ereduari nolaiteko konputatzeko nolaiteko aukera eta entrenatzeko aukera. Edo, badago, momenturen batean ere, inolako daturik ez gordetzeko autua. Hori ere, zilegia da eta erabaki dezakegu, gure GPU honetan erabiltzen ditugun datu guztiak ez direla gordeko. Diferentzia da, guk erabaki hori hartu genezakeela. Eta normalean beste baten esku dagoenean, azpigitura beste baten esku dagoenean, ezin dugu erabaki, edo erabaki mugatua dagoa daukagu, edo sinestu behar diogu nolaiteko datuen kontratua sinatu dugun enpresa horrek beteko dituela baldintzak. Eta bukatzeko, eta hau da, orain momentuz daukagun erronka eta da behin hau implementatuta eta martxan jarrita, erabileraren inguruan. Eta zentzu horretan ikustea, erabileratik sortzen diren hemen ze ikasten dugun erabileraren bitartez, eta, nik uste dute lehen planteatu dutenaren hildotik ere joan daitekela, eta igual gehiek esan usatuko honetan, bai. Lehen esan dudan moduan, ondorioak edo ikaspenak, lehenengoa, ez galtzeko. Erabilera etikoa bultzatu nahi izan dugu gure ikerketetan. Eta gure ikerketak egiteko, batez ere ikerketetan, irakaskuntza esan dudan moduan alde batera, momentuz, gure ikerketak etikoki egiteko zein diren irizpideak baditugu eskura, baditugu zientzia irekia deditzona, badaukagu, lehen ikusi ditugu hor irizpide batzuk. Hori, egin alizateko gure fakultatean bertan, zer egin aldugun? Hori zen galdera nagusia. Hori proiektuaren mamia da. Eta guazen adimen artifizial kakotzen artean propio bat sortzera, guazen prototipo bat egitera, guazen plataforma moduko zerbait sortzera, hor aukerak ere badaude, eta bide horretan topatu ditugun ezintasunak eta topatu ditugun muga eta muga hondiak. Dena dago prestatuta
neurri batean erabiltzaileak izan gaitezen. Eta bakarrik erabiltzaile. Hori da gure papera mundu honetan, antza denez. Kasi telefonian gertatu zaigun moduan. Eta orduan, hor dator gero nolabait presio bat, edo nahi baldin baduzue bete behar bat. Erabiltzaile etikoa izan behar dugu. Baina erabiltzaile etiko izateko, edo begiak itxi, edo bestela arazo eta paradoxa asko topatuko ditugu. Eta arazo horiek dira benetan mugak eta ezintasunak. Orduan, erabiltzaile etiko izan gaitezen denok, eskaera batzuk nolabait eskalatu behar ditugu. Ez geure buruari egin, baizik eta gure nolabait azpiegiturak sortzen dituenari. Eta alde horretatik, guk ikusten dugu, eskalatu behar ditugula gure eskaerak, eta gure bete behar horiek, eta geure buruari eskatu beharrean, unibertsitateari, edo gure ekosistema instituzional publikoari eskatu behar diogula erantzun hori. Eta erantzun hori da, azkenean, portaera etikoa izan dezadan, etikoki joka dezadan, zuek zerbait egin behar duzue. Eta zerbait hori, zuek edo denok, zerbait egin behar dugu. Eta hori da, azkenean, azpiegitura digital publikoa behar dugula. Kasu batean adibidez, izan daiteke, data zentro publikoak. Badakit, proiektua daudela, eta etorriko direla. Unibertsitatean, maila horretan edo eskala horretan egin alda, edo handiago behar da. Eta datu horiek nolako izaera izango duten erabaki behar da. Eta ezin da izan ikerketa talde baten erabaki adibidez. Datu publikoak izango direla, anonimoak, eta trukatu ahal izateko, eta trukatuko direla, edo trukatu ahal izango direla, hainbat helburutarako. Baina hori dena, berriro, azpiegitura legal, azpiegitura fisiko, azpiegitura nolabait instituzional baten babespean. Beraz, horrezegatik esan dut lehen, etikatik egin daiteke nolabait, eskala erabilia dugu, gora begira eta esan ez etikoki jokatu ahal izateko hemen erabaki politikoak hartu behar dira. Eta azpiegitura, zentzu zabalean, azpiegitura hitza, azpiegiturei begiratu behar diegu. Eta hori izan da, kasi izan daiteke, gure irakaspen handiena momentuz. Gu saiatuko gara, jarrituko dugu gure proiektuarekin, eta prototipo bat lortzen dugun, eta kontrol osoa daukagun, eta hortan gure erabaki eta gure irizpide eta zera horiek guztiek pisua daukaten, eta abar jarraituko dugu eta saiatuko gara. Baina ikusten ari gara, etengabeko mugaketa hori. Hemen daukazue laburtuta, hor daukazu adibidez, lehen esan duan moduan, gauza asko ez dakigula, adimen artifizialari buruzko esango nuke orokorrean erabiltzaile paperetik kanpo edo hortatik harago joateko orokorrean dinot gizarte osoan, oraindik ez jakintza handia dago, dakiguna edo argituta daukaguna oso gutxi da, dena dago itzalpean, ez da bakarrik kutxa beltzaren metafora erabiltzen da asko, ez dakigu zer dagoen hor barruan, ez da hori bakarrik. Erabilerari buruz eta erabileraren ondorioi buruz ere oso gutxi dakigu, zer gertatzen ari da, ikerketak egiten ari daten gabe, gero eskalak, orain aipatu dut, eskala mugak handiak ditugula, hor monopolio handiak daude eta erakunde publikoak ere ahulak dira monopolioien aurrean, Europan gertatzen ari da, Googleri izuna jarri, baina aldi berean Googleek erantzuten du kasi izan daiteke botere handiagoz, ez duela beteko edo eskatutakoa, eta bar. Bueno, hor ezintasunak ikasi, gaitasunak landu, eta azpiegiturak behar ditugula. Eta gure txikian, gu saiatuko gara gurea sortzen, baina ikusten dugu, apaltasun horretatik, oso mugatuta gaudela. Eta besterik ez, eskerrik asko. Hori da, galderaren bat norbaitek luzatu nahi badu. Bai. Beste esperientziarik daude,
denak. Bueno, ez da entzun. Bai, bueno, batetik, unibertsitateak izan dira software librea sortzen, izan diren nolaiteko eragile nagusia historikoki. Osea, eta ohartzen zara, unibertsitatean lan egite dute software librean, batez ere. Delako nolaiteko auditagarria da, orduan, softwareari dagokionez, baldin bazoaz ona informatika fakultatera, iaia gehiena software librean lan egiten dute, horregatik. Orduan, softwarearen garatzaileak unibertsitateetan daude. Baina horrelako esperientziarik zeinetan, nik ez dut ezagutzen egongo da inon, egongo dira, ziurazki egongo dira, hainbat saiakera unibertsitateetan erabiltzen dituztenak adimen artifizialeko tresnak, eta ziurazki arazoak izango dituzte, arazoi aurre egingo diete, ziurazki filosofia honetatik gertu egingo diote aurre, baina ez dugu ezagutzen, nik behintzat ez dut ezagutzen, nolabait arazoak bilatzen dituen nolabaiteko, gure proiektuak arazorik bilatzen ditu ere. Nolabait, gu ez gaude bakarrik bilatzen konpontzea eta erantzun bat nolabaiteko ordenagailu bat erabilia izateko, baizik eta prozesuan zehar ikasi nahi dugu dituen hutsune eta muga guztiak. Baina, ez dakit erantzun dizudan, baina bai importantea niretzako gogoraraztea hori, unibertsitateak izan direla, publikotik sustatu egin dela softwarearen, gero etorrira korporazio handiak eta Google eta egite dutena da hori zurgatu, jakintza hori zurgatu eta hortik etekinak atera. Baina sorkuntzaren eta berrikuntzaren alde importante bat unibertsitateetatik dator eta publikotik datorrela. Baina, holana, antzekorik ez du, eta begiratu, baina ez dugu entze. Modu partzial batean, bai, tarte batean software kasuan, edo kasu batzuetan ere informatika fakultate batzuetan hardware bereziak sortu dituzte, baina dana integratu sortu alizateko plataforma propio bat edo ontzeko zerbait ez dugu ezagutzen. Eta igual, gauza bat, eta isilduko naiz, baina nik uste balioan jartzearren, hemen latxa bezalako gauza bat daukagu, eta nik uste dut, bai, itzultzaile neuronalen, lehen eluiarrek, itzuli, eta itzultzaile neuronalen arloan euskarak oso tresna, euskaratik oso tresna potenteak sortu zituela, eta latxa bezalako eredu bat daukagula, eta nik uste dut hori euskara bezalako hizkuntza batek, beste hizkuntzek ez daukatela horrelako garapen teknologikorik, eta igual ere hori balioan jartzea latxa bezalako eredu bat hemen sortua dela, eta ez dakiz zergatik esan nahi duan hori, baina nik uste dut ere balioan jarri hemetik ere dagoen teknologia sorkuntza ikaragarria dela. Bueno, latxa hasieratik izan zen, hain zuzen, lokaletik, eta hemengo ardura eta hemengo gogoen arabera zerbait, LLM bat sortzea, hizkuntza eredu handi bat sortzea, hemendik eta hemengo bizitzarako edo nolabait esan daiteke. Hasieratik izan zen hori, lokaletik, ze bestela lehen aipatu ditudan abstrakzio horietan sartzen gara berriro. Eredu handiak eta eskura ditugunak, ChatGPT eta horiek oso emaitza onak eman aldituzte, baina gauza batzuetarako, beste askotarako oso txarrak, ez bakarrik aluzinazioak eta aipatu diren alborapen estadistikoak edo alborapen kognitiboak, izuri eta okerrak nahi beste egon daitezkelako, latxan ere bai, baina ChatGPT txarra den arlo askotan latxa ona da. Eta latxa azken finean hemen sortua da, hemengo txikitasun horretatik, eta muga horiekin ere bai. Baina ikusten dut oso apostu ona izan dela, eta bultzatu edo babestu behar den zerbait. Momentuz ere ez da zabaldu gehiegi.